Hemen gaude berriro ere, Katmandun, hiri kaotiko honetan. Nepalen, 4 urte geroago. Jose Carlos Tamayo eta Juan Ramadariaga deko da sondoan. Lagun eta mendizale bikainak, jatorrak eta oso hurbilekoak. Baina oraingo honetan, ez gaude bakarrik. Everesteko B kanpamenduraino, Euskal Herriko mendizale talde gazte bat etorriko dago ez. Eta gogotsu egingo diegu, dakigu neurrian, gidari lana, edo hartzain lana. Hortik aurrera, gure bideak barandu egingo dira. Juanrak, Tamaiok eta Hirurok erronka berri bat daukagu oraingoan. Nuptzeko tontorra egitea Britainiar bidetik. Lortuz gero, tontorra egiten lehen euskaldunak izango ginateke. Hori gutxi ez, eta jarraian munduko 4. tontorrik garaienea ere egiten saiatuko gara. Lotze handia. Tira ba, guazen nuptzerantz, eta hango gailurretik haratago. Hauzu Janbuna pagoda da. Katmandu hiri osoa ikusten da altura horretatik eta ikaragarri politia izaten da. Hemen jende asko etortzen da otoitz egiten, namazte luzeak egitera. Eta nik uste dut Katmandun dagoen lekurik politinetako badala. Gutxi gora bera, 500 eskailera. Katmandun gagoz, Juanra, Jode, oso posinago, 3 urte beranduago gagoz, eta ez dut zinezte ondino hemen Katmandun gagozela. Etorri gara hemen lagunek etorri garenak trekina taiten. Indar batzuk atara doguz, lorikin barik gagoz, atzotik urten da Madriletik. Apa Ibai, cabronazo, yo así eso, Esas estatuas, muchas veces las veréis en la iconografía budista de aquí, Zelako gozamena den Jose Carlos Tamayo bide lagun edukitzea. Mendizale eta lagun aparte izateaz gain, pilo bat daki hemengo kulturari buruz. Batzuetan, bere ikasleak dirudigu besteok. Adi, azalpenak entzuten. Gurekin etorrien lagunak, Euskal Herriko lagunak, guztiak ekarritu gona gudanak ikusten, eta, erabat liluraturi daude. Argazkiak ateatzen, eta, nik uste dut disfrutatzen nahi dela pilo bat. Hau da, budismoaren zentrorik garrantzitsuena, eta egia zan gozamena leku magikoa da, eta eurek ere pixka flipatuta daude. Dinoen urte deko zela, Juanra. 2008an honitzen hemen, 2006an eta bertan zegoen argazkiak eta nizkion, eta berdin. Gut? Egun urte deko? Eta hemen inguruan gaueko giro politia egoten da, jendea pilpilean egoten da, ikusten zu kaosa beti goizean, arratzaldean, zein gauean berdin da. Azkenengo gaua hiribitzi honetan. Bihar Luklara hegazkin hartu eta bagoaz Himalaia aldea murgiltzera. Goizeko 11 dira, goizeko 7etan altzau gara aeroportura etorteko, eta 12ek eta hemen gauz oraindik. Egaraldia hartu barik.
5 orduko atzerapena eduki dugu aeroportuan, baina, bueno, zorionez gorantzagoa. Goizeko 7 altzatu gara eta atzaldeko 3 dira, baina, bueno. Badirudi guraldia egonkortu indala eta bogaz gorantza. Egia esan, hau ez da oso bidai erosua. Hegazkin txikiak, eixe korronteak, eta gainera, Luklako aeroportuan lurreratutean oso zaila da. Urduritasuna nabaria da jentearengan. Hegazkina asko mugitzen ari da, holako korronte handiak daude, guraldia ez da bat ere ona, eta, bueno, 20 minutu edo falta zaizkigu iristeko eta jalaster baten ikustiko dugu aeroporto txikia aldapan gora da, eta, bueno, ikusteko dugu zelan dan lurreratzea. Jende hemen pixkat urduri dago. Zer txikon? Ametxe ba, hori ere boratzarra, kamara sartu, borde, atara, enkopo mendito. Hau da eguraldia, gure trakinari hasiera emoteko. Baina gitzienez, sorpresa bat izan dugu bidean. Mendizaleontzat, mitikoa den persona bategaz egin dugu topo. Pasantema, Martin Zabaletarekin tontonaritz izan gizona. Other health is very good, but problem here. Beresak bakaldu du, Zabaleta, Martin. And you, egin dugu gure Euskadi askatuta. Who is this? Auror da. You, no? Joder, ¿qué pasó, Beldurra pasatu zuela, dio. Non, pasatu zuen? Everesten? Bai, jauzi zintzanean bai. Martinekin eta Martinek eta zuela eta... Me encontré con ella un día en un bar. Cuando me miró, yo de mi silla me caí. Bidaian, sortu hona izateko, erritual txiki bat egin dugu Euskal Herriko lagunekaz. Y sin preguntarme a su casa me llevó. Eta beste bidelagun bat, gitu zaigu espedizioan, Ramon Morillas. Gaur, trekinan bigarren egunean goaz, eta Antze Bazarrera. Ea beste 3 ordutan etxean garen, eta momentu dena ederto, hatxo horiekin, eta gaur sekulako eguraldia dugu. Himalaiako beste irudi txiki bat, jente honeko esaten du. Alde batetik bestera, 30 kiloko kargeken dabiltzen gizon emakumeak. Arraitzekoa da, benetan dekien indarra. Zenba kilo darozuz? Zati kilo. Patxaz? Patxaxi. 50 piko. Zenba kilo darozuz, Zat kilo? Zati? 65 kilo. Tulotz, karga bikoitza daroa, ez? 65. Zera mukatuko duen? Kate kilo? Akse biz? Kilo batzu daroa zardean, Karagarri gogorra da. Horaztak izan kiloakin goruntz. Da ganera zer desaroso. Espaldi bat egon dela 30 urte etorri ginen hemendik aklimatazio egiteko Everestera gindoazela. Eta justu hemen gelditu ginen atzen txikitxo bat hartzeko eta ikusi genuen amama bat. Eta, bueno, beak esaten zuen 50 kilo zituela eta guk ezin, ez dugu sinesten. Bueno, saiatu ginen altzatzen
imposible, eta mama barrez lehertzekotan. Azter baten gagoz, Santze Bazarren azkenengo aldatzen. Aldaz gogorra. How are you fine, Ketxa? Tikcha? Tikcha? Zer zozi ondo? Foto? Foto bat je? Umeak mundu osoan bardinat direz. Ez dago ez mugarik, ez hizkuntzarik. Bye bye! Agur agur! Santze Bazar, 3.440 metrotara gitxi gora bera. Iritzi gara, aizetxu, nabile eguraldie. Juston parajea ez, horretxapen pilo bat 2003 urtean azkenengo zemen egon gitzanean, eta herria ikusten dozan aldatut ere. Aldatute zentzun, bastakit, beraientzako onerako, baina bai turismo asko ikusten dugule, batez ere horixe, juston garestia dago bana. Azite dau, Espalditik ez, nik azkenengo zego nintzen hemen 2006. Baina bitu zen batetxe barri egin dituzten eta... Hau bai posa, Alexei Bolotov, mendizale Rusia topau dugu herrian. Hemen gaudia Alexei Bolotovekin, munduan dagoen alpinistarik handienetako bat. Eta apalenetako bat noski. Deniz Ondukorekin batera Everesten bide berri eta nik uste dut garrantzitsu bat zabaltzekotan daude. What is the plan for Roskilde? The plan is very simple and easy. To begin climb and to finish climb on the top. Yes. Maybe 6, maybe 7, maybe 8. We don't know. Wow. Oso pertsona indartsuak dira, Deniz eta bera, eta segurazki aurten egingo den eskaladarik importantenetako bat izango da, zalantzarik gabe, eta gurekin dago orain kafe eta txokolate pixka bat hartzen. Santze Bazarretik atera garro goizean, hori alturarako girotze faseari ekiteko, eta gaur seguruenik 3.900, ia 4.000 metro urratuko ditugu, pixkat gorputza sazoian ipintzeko. Venga, un metxo bategaz Bill Clinton dintzen dala, tio. Lehenko Ameriketako Estatu Batuetako presidente bezaletze. All season here with all family, with children. Yeah. Negua gorra da? Very snow. Zizain lau. Zitxe Zitxe gehiago, Guztiko estezu gehiago. Ez zitxe gehiago, bitu hemen umea zelan da horrerien. 4.000 metrotara, da bitu hemen umeak. Ez dire gaizotzen ez ezebez. Nani? Pilo bat disfrutaten dugu, bertako jentea ezagututen. Eta gainera, Bill Clintonega solasean egin barik ezin geratu. Oraingoan, gehiegi entraten ditu eta aukera poli bat galdu dugula, uste dut. Oso politi, tio, ze polita. Dugu mila berreuneko kumbrea. 4,200, Oso polita, tio. ¿Estaba salto? Boa, bestea da. Siempre la bizkarra. Bestea. Non da Ramon ba? Polita dator. Polita dator. Burua, ondo. Que tenía cabello... Hombre, había un saltazo de puta tenía madre. cabello el parapente. Verás cuando baje. Pero si esto está llamando. Te va a meter unas hostias cuando baje. ¿Dónde está el maricón este? Pero tío, ¿te doy con la punta o qué digo? No, dale con la parte de atrás. igual Chipirón, un poco como- Chipirón, ¿dónde coño te metes? La cara tonto que me he quedado yo allí arriba. ¿Por qué no subí? No, pero que os hemos estado llamando, no sabíamos a dónde habéis tirado, joder. Vaya, un vuelo que te cagas. ¿No podemos ir ahora? No, ya no. ¿Ya No, no vamos? ya no. Ahora ya no. ¿Por qué no? Pues ¿por qué no? Porque el salto es a la mañana, a la tarde se ha No, se está poniendo fuerte, Pero no se puede saltar, perdón. Sí, hombre, me he quedado con una cara tonta ahí, digo, vaya.
Vaya elemento, colega. Y un niño le preguntaba a su mamá, dime por favor dónde está el peine. Y un niño le preguntaba a su mamá, dime por favor dónde está el peine. Y la madre le decía, hijo, Solo konputik ari gara. está en el cajón de Ja, ez dakit nik ikusten dut etapari politenean ari garela. Horratzean ikusten da munduko mendirik altuena Everest. Lotze eta Nuptze mendiek estaltzen dute bekaldea eta hor eskumaldean Sherpen mendizakratua amadablan. Eta gure kuadrillakoek ere baten batek ere buruko mina izan du, tripak ere txarto, Tamaio kriston trankazua dauka gixajoa eta hortik aurretik doa. Bai, pilulak hartzen eta ibuprofeno hartzen, eta baina... Baina normala da, lehenengo egunetan beti hola martxartu arte. Ez da eskapatei ondo. Badirudi, gure gorputza altura nabaritzen hasia dela. Ea ez dozkun arazo handirik emoten espeizinoa zehar. Hau da ona, alturarako. Berakatza. Vitamina D. Berakatza da honena. Bai, honena da berakatza. Bai, vampiroak hiltzeko eta... Te jode, berakatza da honena. Janari Euskal Herritik ekartzen zuten? Bai, ekarri dugu txorizoa. Bai, gauza batzu bai, alturarako bai. Eta Isabelesko sobre batzuk direzenak kojonanteak. Baina horiek kanpo baserako? Ez el gorako, Kanpoatzetik gora. Hombre, etxeko zaporea pixka egiteko dagoan. Ez dela, igual estarizun basatze dituzten liofilizado, oiek eta pixka beroa sartute eta bapatean hor, bateatzen dira okela zatiak eta arroza eta... Baina nik uste guztia dakate zabore bera, tio. Gara, Txarrak, piztiak horretan. gomitolarria, pernille, etxeko zaporea pixka pernille, pixkate mejilloi batzuk edo atune edo zeo bai, baina saltza baldin badago eta... Boa, txabal. Eta honek hartzen zuen txipiroi, holan, esan zen, gaia batzu zian zutinta eta bestea zen? Encebollao, hartzen zuen bakarri eta... Sobre bat beha bakarri, zeo gozo, zeo gozo. Ziren txarragoa, baina txakit jani da. Geur behi geur. Ramon egaz batera, orain arte inoz egin ez den zerbait egingo dugu. Beno, gutak igula, altura honetatik ez du sekula inork egin. Parapente biplaza batetik, egingo dut jauzi 5.000 metotara gauden paraje honetan. Mucho torturio en su momento, baina bueno, ondo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Mira, si quieres.
has saltado. Buah, zelako tensinue. Baina dena ondo atara da. Beno, dena ez... Badirudi, salto egitean arauak atzi ditugula, eta Ramoni parapenteak kendu nahi diote. Berriro, egan egitea debekatu egin dozkue. Aber bertako guardakaz konpontzere egitekogun. Pollution is necessary. Without pollution, that is illegal. Yes. So you try to, you must take permission. It's in process. The aviation permit. He speak it's possible 1 week or 2 weeks. For this, I come in here as it's possible. Make the permits with you, or take my glider and return in 1 week or in 2 weeks or in 3 weeks. See the permit is okay. But my glider here is very bad for me. If you tell to Ramon that you try to help him, it's not true. It's not true, but because the canopy is here and you don't give back again to Ramon, for example. I can understand these things. If you don't want to help us, okay, good. I stay in base camp. I am a geologist. I make a good news for maybe all of the magazine all over the world, and I tell the two faces of Mata National Park. So it's not allowed to fly here, but thousands of people, rabbits, this. I can understand many things, you know. I know Nepal people that you are lonely people, and I came here many times because of this reason, but I accept you. I tell the truth, because now we are here and we can't solve the problem, and you are like that. The rules. We have a dream to fly here. ¿Biólogo desde cuándo eres? ¿Biólogo desde Bueno, eso me lo he inventado. Ayer me lo hubieran dado, madre. Cuando te has ido, dice tu colega, ¿dónde está? Dice, mira, tú de puta madre. La verdad, hemos ido en plan prepotente, Ale, ya está. Lo hemos hecho fatal. ¿Quiénes nosotros? ¿Hemos ido bien? Joder. No hemos echado la bronca, joder, ¿no? Hemos ido en plan de occidental, típico, que esto lo arreglamos con dinero, ya, y ellos ya han hecho el informe allí, no quieren saber nada ni de dinero ni de nada. Apurke, gure lagunekaz abentura bukatzen hasi da. Egun zoragarriak igaro doguz beraiekaz. Baina laster, gure bideak baranda egin behar dira. Hau da Everest trekineko punturik altuena. Eta guztiaz 300 metrotan edo gaude, baina lekuri politena da, hain zuzen ere, hemendik zigorako ikuspegia daukagulako, hor bertan daukagu Everest betia, munduko metrik altuena, eta ondoan gure helburu izango dana, lotze. Mira, cualquiera nos subió un 5000 con los dos más crack de Euskadi y el culo más bonito de Donosti. Cada batarren 5.600 metrotara igo gara. Iruro, Juanra Jose Carlos Daneu, da gero trekina etorri direzen lagundanak. Bierbe kampamentura goaz, eta hoixe. I create all the bubbles at night. I'm chasing around and trying to pop them all the time. We don't need to trust a single word they say. You are creating all the bubbles at play. Kriston ilusioa, es una jetia, Amairu urtegin hasi nintzen Alfiloko kapituluak ikusten, eta Euskal Herritik mendiko txarlak eta mendiko asteak ikusten, eta oin ni nao hemen, Everesteko kanpo basean. Ez dut sinisten, baina benetan harrigarria, Eguraldi perfektua, egunero. Ez da esertxarik esateko. Hau bizitu bara dela. Hau argazkitan ez da berdina bizitzen. Eta naiz eta itxera joan eta argazkian ikusi da... Egon behar da, ez da? Claro. Bai. Plazerra izan da, gure espedizioko lehen zatia jende hauekaz batera egitea. Mi esker kuadrilla, ze momentu honak igaro dugu zuokaz.
Atzerago. Joder, zelako tripeko mina, tío. You are very beautiful. Eta ligatzen dut, Prisa purtsua dokalako, bestela... Botean dago, ja. Mierda, 0 metrotara. Hostia! Hostia, txikon! Ahí va, hostia! Baina zer egiten dut hemen, tío! Torrera sorain amurriotik oinez, hoi egunetan. Honetan bihurtu da, Everest mendia. Herri erraldoi bat, 1000 personatik gorakoa. Herrialde guztitako jentez beteta dagoena. Nekin jentasko gongo da, ez? Baina ez beste. Baina bagenekin nora gentozan bai. Kanpo basean montatu dute holako ospital txikitsu bet. Eta, bueno, norra goaz behiratzea ber nire estarri nazkarri hau. Bier gorantzagoaz, bigarren kapalekura. Gauza dena presdekuz. Beraz laster baten lotara. Zeren bier goizeko guztetan itxartuten gara. Eta bier da, lehenengo egune pasako gara izotzezko kumuko kaskadatik. Bizka bat, hortu ni nau. Bisteko ezebez, baina nahiko arriskutsu da. Eta hori zaituko gara latigo moten ez, segurre. Adanik eta harinen, eta holan denbora gitxiago gagoz ez. Juan eta Jose Carlos nahiko gaizki pasatu dute kanpamendurako bide honetan. Bata estarriko minekin eta Jose Carlos ere kriston trankasoakin egon da. Baina, bueno, ja badirudi hobetotxu dauzela biek. Bueno, hemen txegoaz, goizeko 5:30 tirez, dontxe bertan hasi gara gorantza. Kriston egun egiten dago gaur, abrea sortea dekun. Kaskadara, izotzezko kaskadara sartzar gagoz. Ese tamaño, Joder,
Hay 60 metros por lo menos para abajo. Ay, ay. Ya estás. Qué rollo da, ¿eh? Sei ordutan iritsi gara bigarren kanpamentura. Ondo montatu dugu. Igerriten da altura. Zein? Altura igerriten dala asko. Gauz, 1500 metrotan kasi. Hemen mugitzea eta... Gaur zelako gaua pasako dugu? Txarra. Betiko lez. Zuek. Ia zugaz txarragoa. Zer. Eta zurrunga ibiliko zarrako zen. Ke ba? Uste nuena baino... Hobeto txu. Dauz, lau zerak, nahiko erreskutxu, eta lau bat bloke holan, holan azkar pasatzeko, baina mezelan, ez duzte bilurtuta egonaz, untan aurreko egunetan. Bai, praketan kaka induzu apurtxu baten, ez da? Ba, apurtxu, bai. Ez, baina, bai, nahiko ondo, joder, a ber, jode, eskilleratatik pasatzea, ostra, zuten bildurra montun dago ere, Ostra, zoa zor eta kanpoiekin eta, baina, bueno, ja azkeneko eskilleratatik hobeto txu joan gara. Hortze nuktze mendie. Horrek ikusten dugu ere. Nutzeko tondor, hortze. Bigarren kanpalekua. Gaua pasatu dugu. Juerra. Buruko miñatak dago. Aputxu edo lan. Neko deseroso da guztu lorikin bapez. Eta recuperatzen ezin pizka kanpo zen. Logo txarra pasatu dut. Venga, diarte. Diarte. Agur, Juanra. ¿Qué le calculas que hay de aquí el cuidadito de esta? ¿600 metros? Sobre el plano, no, pero de recorrido. Sí. Gaur horixe, izan da egune, kristona. Dugu bi indoguz goran, bigarren kanpalekuan. Nahiko ondo pasatu dugu, Juanra jaitsi izan, lehenago gauan. Baina ondo. Deguenean saiatu begara, hori, lutzeko paretapera hiltzean, eta deposito bat egitea. Da taloien, 1800 metrotan gitxi gora bera. Normalen olako egunetan, pozik gauzenean, dan gauzek bat doazelako urtetan, usteko loguririk ostiripez. Geura pirilako geta bost eta urten gara bigarren kampamentutik ora. Ea... nuptzeko paretapera guzti zurbiltzen garen. Tomeroa dago. Kristona. Oso jente gutxi gagoz hemen goran. Dagora gotik dagoz... Alexei, Bolotov eta Denis Urubko. Ez da inor bez, bigarren kampamentutik ora. Lotzea eguneko azkenengo argiekaz. Da berez terraldoia.
atzekaldean lotzea ikusten duzue. Baina hier joango gara. Nuntzera. Atzera. Laseten hon. Ez dakit, birikietan ez dakit zorekoten, baina zin arna sartu gabean. Eta gau osoan pasa dute hori loin barik eta arnaz faltan. Eta gaur ez dut indarrik ezatarako bez. Eta baiako esan doz, bajatu behar duela, bai ala, bai. ¿Cuánto hemos tardado? 5 horas. Ikusten zuen alez, gure asmoa zen bide berri bat irekitzea emetik, zuzen, baina dana ziotxa da. Dana lehi oso nagusikoa izan da, beraz, erabaki dugu azkenean prita nerbietik egotzea. Nahikoa. Gaur, ze fuertea. Jetxi berri dire Simone Moro, Will Stick eta John Griffith. Eta bigarren kanpalekuen, urten direz bizirik, zorionez. Una pasada. Kreston borronka auki da horie. Ez dakie ondino zagetik. Baina 50 zerpa gitxi gora bere joan jakie. Da ze jakie joten. Labanakaz pioletakin. Da, nahiko tristea. Gagozen Everesteko kampamentu honetan. Kampamentua guztiz txoratua dagoena, ez? Gertaera arraro samarrak egon gertatu direz, batez ere hori Simonen eta movida hori, gero beste historia batzuk ere, orduan ez dakit. Bai esate gure baduzue, gustura eskalatuko nuke nuptzea eta etxeako bidea joango nintzen, ez? Ze hau ez da gure lekua. Hau ez da gure lekua. Nuptzeko tontorra egiteko lehen saiakera esen ondotera. Aixek zakarraren ondorioz, buelta eman berri izan gendun. Azkenengo gorrapelatan, da eskerrak, askarrela igo. Ikusten dozu ez, zelango lainoak. Bai, laster berriz ere joango gara. Gaurko eguna ez da ondo hasi. Tontorrerako bideari ekiteko geundela, Jose Carlosek berririk eta txarrena mondozta. Belauna ez dekola ondo, eta ez da gai jarraitzeko. Tengo el corazón desde las 6 de la mañana que me has dicho, así. Nos vemos en 3 días. José Carlos. Cuídate, Eres el mejor compañero que se puede tener, José Carlos. Venga. Oso momentu gogorrak bizi izan dugu orain. Zeren 3 lagun etorri gara bai. Da bat, jaisten azenean, ez da egongo hemen, ez? Jose Carlos. Meñiskoa ikutute deko. Da imagine hau, bazenolako goiza pasatu dute. Ondi egiteko bihotxa, garras paraunaz da.
Hoi atzarrena, gelditu laikena, ez? 50 egun pasadoguz Hirurok lanien eta Jose Carlos zoritxarrez ez derako bidean itxuri behako da. Helikoptero hitxiko da, ez? Orduan, imagina. Bigarren kanpalekuan nau 6.400 metrotan. Da nire beri bihotza zatitute dago. Joder. Bakarrin nago hemen. Bier nuptzeko 3. kanpamentura noa. Hemen baldin banago, da nire aitagatik, ez dagoela hemen, mendela urte bi biltzala, da, enbeste maite duten, nire amatxo. José Carlos, joder, tengo una mala noticia, tío. Mal. Tengo mala noticia. Se ha muerto Alexei, tío. Se ha muerto Alexei. Sí, José Carlos, cago en Dios. Cago en Dios, qué puta vida. Joder. Hostia. Joder, no lo sé. Acaban de llamar aquí por el walkie-talkie, tío. Se ha muerto, tío. Cago en Dios. Oh. Qué desgracia, tío. No, pero creo que había subido aquí a aclimatar o así, al campo 2, o no sé, aquí a algún lado. Ha debido caer y le ha debido pegar algún bloque, o no sé. No solo sé si se ha muerto, José Carlos. Cago en Dios. Puta desgracia, macho. Ahora. Ay, su puta madre. Dios. Bueno, arrastiko lauterdi bueltan izango direz. Manual otaraz, aboko ordu batetan altzetan gara. Ea, gai garen, bier lutzeko tontorera heltzen. Geur hain dela 3 ordu esan doztie alesera egipoloto fildala. Eta ez dakit nondik atantzen zen indarrak igotzeko, ez? Da, gaizki sentitzen, ez? Esaten da, jode, ni bier gai urrera, ez? Eta bere lagun izan da, hildala, ez dakit. Ze eskrupulok edo, ze hostiez pasetan jakun gure buru beteik. Hola da mendie, hola da bizitza. Orain arte etorri naz urratza irekitzen. Eta... bi erdia baino gehiago indu. Egon gora 6.400 metrotara. Beraz hori, beste 400 metro. A ver, hostia. Ea sorte daukagun. Zengo gorra izan dan. Aizea jotzen izin dau. Eta... Beno... oso gorra. Kenton, how are you? Tontorra egiteko asmoz, beste talde batekin batunaz. Ea oingoan surtea dekogun. Ondino, what do you think? 2 hours more, maybe, no? What's that? 2 hours more to the summit. Now is the wind stop, eh? That's nice. Yeah. No wind there. Yeah. Buah, puta madre. Ea suerte dakakon. Bueno, 100 metro. Faltetan jakuz. Gutxi gora bera. Torrelako.
Nahiko albistetza Remondo Eskumendiak egun hauetan. Tontorrera altzer geundela, benetako arriskua sentidot. Da metro gutxira, saiakera bertan bera uste erabaki dugu. Haingitzi falta denean, saia da horrelako erabakiak hartzea. Baina ez dut beste aukerarik ikusi. Nurtzeko tontorra bihotzean daramat. Horrela senti duten dut. Eta arron hau, metro batzuengatik ez dolako bizitza arriskuan jarri. Baitu non nagoen esan da. Bueno, naiz da, benetako tontorra zapaldu, batzan amon dugu, zikeran bidea eskalatu dugu, baina, zer pena, egon gara, horronduan, joder. Ertza, oso zorrotz dau, eta guztiz, lurra holan tipo kostra bezalaz, azukrea bezalaz, orduan babesteteko, oso bizki. Igora hau, Alexei Bolotovi, eta erantxoi eskainita dago. Beraz, bezarkada bero bat, tontorra batatik. Kriston paraje zoragarria, gorkoa, eta oster baten berantza noa. Guzindo jaitsi, bigarren kanpamentura. Baina, lartxu zen da. Nau, hotxituta, zeren guztinaz. Orduan, eman jinau. Aia batzu baina. Joder. Segun gogorra. Hostia. Bizitzera bultatu naz berriz ere. Bigarren kanpalekuan nau, da kriston ondo. Gaur, maiatzak 18, 19 gorantzagoaz. Zudurre erretadekot, ikusten ari naz, eta ea sorte dakagun. Saiatuko gara, tontorra egiten. Hortengo gara gogoko ordu biak aldera. Ea, sortea dekogun. Ez da ipa. Nutzetik gatoz, indarrak hortxe dauz. Baina, bueno, saiatu behar dugu. Daudadeko egun paisaia. 7.000 950 metrotara gagoz. Egun egorra da, Lutzemendi garaia da, bentze bertan gauz hori oso altu, ja 8.000 metrotako gotan, eta adibide garbia da, hortze beran 50 metrotara, tegoneko tipo bat, hildara huiritzi garenean, ez? Orduan, horrek pentsatzea emoten dozku, ez? Imagina esazua. Juanra Madariaga eta Jorge Salazar Mexikarra gaur 3. kanpamentura pasa dugu gau batera. Eta zoritzarrez, ez dire aurkitu bai bata bai bestea ondo. Eta, mendien, nik ustez, irabakirik eta honen hartu dutela bera jaiztea, ez? Bai, nagoela! Hemen egon behar ziren nigez Jose Carlos Tamayo Juanra Madariaga da Jorge Salazar Mexikarra.
¿qué pasa con el tío ese que está jodido en el campo 4? ¿Que lleva cuánto tiempo? ¿Qué es lo que pasa? ¿De dónde es? ¿Qué pasa? Cambio, ¿qué es lo que tiene? Pues no lo sé, Alex, me parece que están intentando, no sé, bajarlo, pero no lo sabemos. ¿Pero lo están bajando o todavía sigue en el campo 4? Sigue en el campo 4, sigue allí. Beno, bagagoaz, gorantza. Joren bila. Badirudi, hiru zenpak igo zirenak, ez dutela egin gauza askorik. Gauza askorita, 2 egun terdian ez direla gai izan 3. kanpamendura iristeko. Orain gure txanda. Juanjo, is live? Sí. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Where is Spanish? Where is Spanish? Where they are? Rescue team, let's come to rescue team. Let's come to rescue team. Please tell if Juanjo is still alive. Yeah, okay. We'll go, don't worry. But A ver, Ferran, dale, está oyendo la conversación, parece que Juanjo sigue con vida, van 2 Sherpas hacia él y bueno, hay que tomar una decisión de subir a ver qué hacemos, cambio. Hola, Daulagiri. A mí me da miedo, tío. ¿Puede pasar algo, Jorge? No. Must be strong. Yeah. Today we have a very hard job, okay, Mingma? Okay, yeah. The 2 people there are still alive. Yeah. Okay. So it's up to us, Yeah, okay. the future of our friends, okay? Okay. So must be safe. We never put in risk our lives. Mingma, I think the pilot says that you go first because maybe we are more heavy than you. So when you go with the cable, you understand? By heli to Camp 3. Yeah. So in Camp 3, be careful. Maybe the helicopter throw from 2 meters, okay? You be ready to, okay? Like jump. Lehen aldia da horrelako erreskate bat egiten dena. Inoiz ez du helikoptero batek inor 7.000 kilometroko alturara eraman. Erreskate hau zailtasun handiko erronka bihurtu da guretzat. Baina batez ere, Juanjorekin. Hurrengokoa da. Gaur goizeko 7etan urten gara beresteko hobe kanpamendutik. Daulagiriko hobe kanpamendu arte etorri gara. Jorge Gotxeaga, Ferran Latorre, Mingma Serpa eta ni neu. Ferran da bio gago 6.000 metotan eta Jorge eta Mingma Serpa banamanan kableakin igo ditu 2. kanpalekura.
helikopteroa joan da kerosenoan bila, eta ber zoste egiten dugun gu hemen. Ordubete baino harinago datorrelakoan esan dozko helikopteroa, baina gaizki ikusten dugu, beraz. Ordubete barruz baldin badator helikopteroa, Ferranda biok, tuko jaku, 3. kanpalekura, igotzea eskalatzen 1300 metro, ez dela gauza gitzi. A ver, te cuento, el helicóptero a nosotros nos ha dejado al lado de campo 1. Ya estamos en el campo 2. No, el helicóptero a nosotros nos ha dejado en el campo 1, a menos de 6.000 metros. Ya estamos en el campo 2 en 20 minutos, estamos casi en el espolón. Vemos a 2 personas que bajan del campo 3 para abajo, que serán Kesap Serpa, el Serpa de Juanjo, y uno de los Serpas que ha subido el rescate. Ahora acabamos de ver otra persona llegando al campo 3. Ok. 3 en la travesa. Buenas noches. Estamos en el 3. Muy malas noticias, Javier. Lo peor. Lo siento, Javier. Cuando han llegado ya Jorge y Migma a donde los Serpas se han cruzado, le han dejado, estaba muerto ya. Lo siento. No. Los Serpas han cruzado, han hablado Migma y Jorge con los Serpas y estaba muerto. Ha muerto hoy por la tarde, cuando los Serpas han dado la vuelta. Ay. Lo siento muchísimo. Hemos hecho todo lo que hemos podido, Javier, de verdad, Estamos hecho polvo. Ferran y yo hemos llegado aquí al 3 hace un ratillo y hemos estado hablando entre nosotros, qué es lo que había pasado, qué no sé qué. Y bueno, pues esto es lo que hay, Javier. Lo sentimos de todo corazón. Lo siento muchísimo. Lo siento muchísimo por haber llegado tarde, de verdad. Créeme, la impotencia que tenemos ahora mismo. Lo siento de verdad. Lo siento. Joder. Lo siento muchísimo. Hasta luego. Joder. Joder. Dios. Joder. Ay. Dios. Joder. Abentura ez da ondo bukau. Gure esku zegoen guztia eginda ere, ezin izan dugu Juanjo bizirik atera. Alexeiren heriotza oraindik astu gabe, eta orain hau. Beti esaten da, horrelakoa dela bizitza. Batzuk joan, beste batzuk etorri. Baina oraingoan behintzat, arriskoa hain hurbil sentidu dudan honetan, eskerrak eman behar dodaz, bizirik nagoelako. Eta gehien maite dodan hau egiten jarraitu ahal izango dudalako. Eskerrak bizitzari, eskerrak mendiari.